Gaur ez dut posible izan zuekin egotea, arrazoi batzuek tarteko direla. Baina hala ere, kamara honen bidez, nahi dizuet zerbait bideratu. Oso eskasak iruditu zaizkit, aurkikuntza batzuk direla eta, horiek gezurtzat hartzeko, erabilidien azalkeri eta doitasun faltazko argudioak. Hau, sarritan gertatu da gurea bezalako menperatu herrietan, tamalez. Zinez, eskatzen dut, guzti honek merezi duen ikerketa sakon, luze bati bideak irikitzea. Guzti honen naturaleza argi geldi dadin.